bueltan, ostean ere bueltatuko gara, baina hemen hizketan ari ginen erronka demografikoaren inguruan, legebiltzarrean iragarri diren neurri horien inguruan, eta hori ere, Iban, izango dugu hizpide elkarrizketan, Mitxel Lakuntza daukagu gonbidatu nagusi. Hori da, abia puntuare hori izango delako erronka demografikoa, edo buelta bat eman da premia demografikoa zeitzen ingo dugu Mitxel Lakuntzarekin, ELA sindikatuaren idazkari nagusarekin, Lakuntza jauna, egun ongitor Euskal Telebistara. Atzo lehendakariak berak ere, eta gainontzeko alderdi batzuekin bintzat adostuta, plazaratu zituen neurri batzuk, ez? 200 euroko dirusari bat 3 urte azpiko edo 3 urte arterainoko seme-alaba dituzten familientzat hilean, aurreskolen doakotasuna 0 eta 2 urte artean, 18 hilabete edo asterainoko gurasotasun baimena. Zuek honen guztiaren, ikusirik ze erronka, ze premia demografikoa duen, ze balorazio egiten duzu, Bueno, esango nuke, atzo gertatu zena izan zela nonbait ere, porrota politika publikoen beste porrot bat, ez? Uste dut horre agerian geratu zela, gaur egun dagoen arazo honek jatorri batzu azkala. Eta jatorri hori lotuta dago gaur egun Euskal Herrian ematen den prekaritate laborala eta sozialarekin. Gaur bertan, ez zuten etxe honetako irrati baten, gazte batek, uste dut oso ongi laburtzen zuela, ez? Nonbait esaten zuen, guk ze pensatu behar guain umetaz, hemen ari gara, bikotia eta biok ezin dugu ez da elkarrekin joan bizitzea, nola pensatuko dugu umetaz, ez? Eta, klaro, hemen lan munduan ematen den errealitatea prekarietatea da. Oain dela gutxi sindikatuak salatu, Euskal Herrian 541.000 lagun daudela prekaritate egoera batean. Prekarietatea ulertuta, soldata bajuak, temporalidadea, eta barza. Eta honi lotzen baldin badugu etxe bizitzaren auziarekin, egoera hau da. Eta orain nonbait ere, eman nahi zaio, halako, ez da, partxe baten bitartez, konponbide bat, baina sakoneko arazoak hor dira, Eta etxe bizitzarekin gertatzen dena, guretzako oso larria dela, eta gazte horrek ere, irratian esaten zuena guk ere ikusten dugu, eta aztertzen baldin badira hemen, ze politikak egin diren etxe bizitzarekiko, argi ikusten da. Hemen, ze politika egin du Eusko Jaurlaritzak edo Nafarroako gobernuak bai, espekulazioarena. Espekulazioa da hemen, ahalbidetzen dena. Eta beste etxe bizitzarako politikarik ez dago, eta datu batzuk hartzen baldin badia oso adierazgarria da, adibidez, alkiler sozial publikoa. Gehienok ez dugu ezagutzen formatua da. Europan oso zabala dena, hemen ez da existitzen. Parke publikoaren 0,2 besterik ez da alkiler sozialean. Frantziar estatuan 14. Sekuloko aldea da. Horren aldea orain egiten dire promozio publiko guztia bintzat alokairura bideratutakoa dira. Baina kopura oso txikia da. Oso txikia kopura, eta argi dago hori dela bidea, eta nonbait ere igual batzuk pensatzen dute orain ikusi dena hortikan abiatu behar dela, baina guk ikusten duguna da ez dagoela hor benetako boluntaderik hortikan joateko beharko luken determinazioarekin behintzat, ez? Eta beste kapitulo batzutan bai, esatu dugu, zein da Eusko Jaurlaritzak etxe bizitzen egiten duen inbertsioa. Personalekiko 81 euro urtean. Eta 80.000 etxe bizitza utxik daude Euskal Herrian. Hau da arazoa. Hau, eta lan munduan ikusten duguna. Eta gazte horrek, irratian hitz egiten zuen gazte horrek, ze arazoak aguk egunea sindikatuan ikusten duguna, eta jende asko kontatzen diguna. Soldata oso bajua duela, ez dagoela eskaintzarik esartzeko etxe bizitza batean, eta prekaritatean bizi diela. Hortan benetako arazoa, ez? Eta Eusko Jaurlaritzak badu ardura bat politika hortan, politika hori egin ez delako, eta espekulazio politika bideratu delako, eta gero bestalderoai bere ardura izan du arlo publikoan. Egonkortu behar izan duenan langile batzuk ez ditu egonkortu, eta gaur egun Osakidetza bezalako sektore batean 57% behin-behinekotasuna dago. Berez, uste dute nonbait ere Eusko Jaurlaritzak saiatu izan duela atzoko neurri horiekin, nonbait ere partxe bat jartzeko, baina sakoneko arazoak hor daude. Aurreikuspen bat ere bada, belaunaldi arteko erreleboa gertatzeko 2050 urterako esaten da, kanpotik datozen, bertan jaiotzen espaldin badira behintzat, kanpotik datozen 400.000 lagun langile beharko direla. Horrek, ze estenatokitan jartzen gaitu gizarte moduan?
Uste dut oso zaila dela, gu behintzat ez daukagu elementu objektiborik jakiteko zenbat jendea beharko den, uste dut oso zaila dela. Badakite, halako aurreikuspenak daudela, baina oso zaila da jakitea lan munduan hon egongo den, produkzio tasa non izango den, eta barrez, baina gure kezkak ikuste ditugu egunerokotasunetik, eta egunerokotasunean ikusten duguna da, hori prekarietatea herri honetan edatu dela, eta edatzen jarraitzen dula. Eta hori da gure kezka, ez? Eta patronalak, orain dela gutxi, zedarriak informe baten, patronaleko lobby batek argitaratutako txosten batean, hala zioen, ez? Ez datorrela bat, euskal gizartean dagoen prekarietatearekiko sensibilidade hori edo sensazio hori errealitatearekin, ez? Nonbait ere patronalak beste realitate bat ikusten duela. Eta halako gauzetan ikusten da, non dagoen errealitatea. Hemen badagoela, bikote asko, ezin talako, umeak izan, bestea beste, ez daukatelako, lan baldintza minimo batzuk edo sarbide bat etxe. Eta egoera aldatzen ari da, hau galdetzen dizute, Espainiako lan erreforma azkenengo indarrean denetik 5 hilabete pasa dira, eta orain, behin-behinekotasuna ageriko jaitsi dela, diote, sindikatuek ere bai, komisionesek berak Unai Sordok esan zuen orain 10-tik 5 kontratu mugabe direnez eta ez aldi baterako, horro bekuntza bat dagoela, prekaritatea jaitsi dela. Zuek ze diagnostiko egiten duzu datu objektibo horretatik, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan, Euskal Herrian 10-tik 3 dira, baina abiapuntarea hobea zelako. Esango nitzuke ni hori makillajetik dator. Hemen sartzeko, makillaje behar dugola, bai, zuta bio bintza bai, ez? Eta makillajetik gatoz. Eta lan erreforma halako gauza da, makillaje izan da. Makillatu da, nobait, dagoen prekaritatea. Orduan, lehen kontratu mota baldin bat zenun, eta behin-behinekotasunean baldin bat zeinan, oain esate dizu, oain fijo diskontinu zara, ez? Hori da, lan erreformanak duen zulorik edo iruzurrik nagusiena. Eta orduan, esaten digute ez, baina langile askoz gehiago daude finkoaz, eta gila da hor impacto bat izan dezakela, baina ez saltzen den espektakularidade horrekin. Diote, hemen iruzur bat, egiten nahi da, atzo Jolanda Diezek ere iragartzen zuen ikuskari gehiago jarriko diela hontan sakontzeko. Badakitelako hor iruzurra daola, eta iruzurra ingo dela. Eta orain, hartzen baldin baitugu sinatzen diren kontratu finkoen erdia baino gehiago, prekaritate elementua azkate. Batzuk, 30% fijo diskontinuak direlako. Eta fijo diskontinua horrek esan nahi du, egon zaitezkela lanean aste bete, hemen Bilboko festetan, eta hurrengo urtean dituko dizutela. Baina, ze kontratu mota da hoi. Eta hemendik gaurtik biharrera ere deitu aldizutela lan egiteko enpresa hortan, inongo preabisori gabe eta muturreko egoerak izango dira, gutxeko. Hainez muturreko egoera, baina ze pasa da, lehen garai batean fijo diskontinu horiek misio bat zutela. Adibidez hori Nafarroan temporeroak, hemen konserberekin pasatzen zen, hori oso ongi estipulatuta zegoen, 3 hilabete urtean ez dakiz. Orain hori zabaldu da, eta prekaritate egoera guztiak sartzen dira kontratu hortan. Egon zaitezke ez dakizen bat enpresa egin, kontratu ezberdin egin, baina prekarioa zara. Eta hori da guk esaten duguna, ez? Eta prekaritatea ezin da makillatu. Guretzako makillatzea praktika antisindikala da. Gure ustez, bere gordintasunean ere deskribitzea gauzak ikusten ditugun bezala. Gure lokaletan, egunero irekitzen ditugun lokaloitan, ikusten dugun errealitate hori da, ez? Orduan hartzen baldin badugu kontratu finko horiek. 30% kontratu fijo diskontinua dira. Gero, 25% kontratu partzialak. Ez? Eta jendeak zatu, baina, jendeak nahi izaten ditu kontratu partziela. Ez. Badaude sektore batzuk, garbiketan, residentzian tola, emakumeak gehienetan, sektore feministatutan ematen da realitate hau, da, borontatean kontrako kontratuak, batzutan 2 orduz, 3 orduz, 4 orduz, astean, batzutan. Hori, errealitate hori ematen da, ez? Orduan, hartzen baldin baditu, eta gero da, konstrukzioko eraikuntzan ematen diren kontratuak ere bai, horiek ez dira aldatu. Finkoa zara, baina hori, bakizu nolaen, bukatzen duzuz 7ko indemnizazioarekin eta listo. Orduan, sinatzen diren kontratu fijo horietatik, erdiek baino gehiago, prekaritate elementua azkate. Batematek esango luke, diru-sarrera bermatzeko errenta badago gizarte kohesiorako tresna eta erraminta moduan, eta horien hartzaileak 40.000-aren bueltan dira, Sokres Baldimanago Euskal Autonomia Erkidegoan, zuk bostunda 40.000 laguneko talde prekarizatu bat aipatu didazu,
10% direla. Ela sindikatuak dioen prekarizazioan, prekaritatean bizi diren personen eta gero aldiz laguntzetara jotzen duten person horien artean. Arrakala handia dagoela datu ofizialen artean eta zu plazaratu dizkiguzun. Ez da, baina gauza ezberdina dira. Esan nahi dut, benetako laguntza beharko balute joko luketela. 18.000 eurora iristen ez den langile bat, guretzako langile prekarioa da. Baina ez da eskubiderik. Beste laguntza batzuk jasotzeko, ez? Segurtasun nahikoa ez duen langile bat, guretzako langile prekarioa da. Besteak beste hil daitekelako, lan postu hortan, ez? Eta eman daitezken ere bai, zenbait kontratu partzialetan ere, guretzako langile prekarioa dira. Eta estadistika da, eta guk egiten duguna da gehitu, estadistikak esaten duguna. Estadistikak diona da, 140 ez duela irabazten 18.000 euro baino gehiago. Hori da, errealitatek esaten duena, ez? Eta orduan, argi dagoena da, hori, badaudela muturreko egoera batzuk, eta kasu honetan, pasatzen dena hemen da, beste RGI bezalako kasuekin, legea bera ez dela betetzen. Gari batean esan zuten, eta hala jarrita zegoen, referentzia zela, salario minimo interprofesionala deitzen dena, eta hori urtero aurrekontuak egiten direnean, ez da betetzen. Egiten delako hor, bideratzen delako diru kopuru bat, baina hori urtero aldatzen da, erreferentzia hori ez izateko. Ez da guk RGI-taz hitz egiten duguna, ez da, guazen hortik anastea. Bete dadila bere garaian onartu zen lege bat. Erreikimen legegile bat ere egon da, oinarrizko errenta unibertsal bat ezartzekoa, Jaurlaritza sostengatzen duten alderdi nagusiki RGI-aren edo diru-sarrera bermatzeko errentaren sistema horren alde egin dute, eta ondorioz erreikimen legegilea ere bertan bera gelditu da. Baina ela sindikatuarentzat zein eredu da hobea, gutxieneko soldata bat ezartzea, errenta bat ezartzea, eskubide subjektibo moduan, bizilagun guztia ala RGI-a? Gure ustez, orain eztabaida RGI-ren bueltan dago, ez? Eta guk bi aldarrikapen nagusi izan ditugu, ez? Egungo RGI hori bermatu behar dela, eta soldata minimo interprofesional hori erreferentzitzat izan da, eta gero hemen ere badagoela beste gauza, lehen hitz egin dugu etxe bizitzari buruz. Hori bermatu behar da. Eta etxe bizitza eukitzeko edo bintzat, akzesu izateko horta, eskubide bat izan beharko luke egun ez dena. Eta bi gauza hori, guretzako dira bi oinarri importantenak, ez da bai da honetan sartzen garenen. Lan legidearen buelta honetan, Yolanda Díaz ministroak lan erreforma orain onartu berritan, bere buruari betxeko lan batzuk ere gehiago jarri dizkio, eta horien artean batzuk aipatzearren, legealdia amaitzeko urte eta erdi faltaen honetan, bekadunaren estatutoa legoke batetik, soldata eta oporrak aldarrikatzen dira, bekadunentzat ere, etxeko langinen legedia, langabezi eskubide izan dezaten, betiko eztabaida da, eta aurrekontuen lotuta urte amaitzerako gutxieneko errenta zenbatean izango den, eta azkenengo urteetan gorakada nabarmen izan duen gaia izan da. Lan jardunaldia ere bai, laburragoa izan beharko luken lan jardunaldiak, edo gutxinez malguagoa bai, kontziliazioari begira. Gai hauek guztiak astirik emango du, urte tardi honetan eztabaidatzeko. Zein izango da ela sindikatuaren posizioa, gai hauetan guztietan? Ikusi beharko da, ze planteatzen duten ez, banan. Guk ikusi duguna lan erreforman etxigarria izan da. Guretzat etxigarria batez ere hitza bete zelako. Eta goratu behar da, gaur egun, PSOE eta Unidas Podemos beraien programa elektoralean hori jaso zutela. Lan erreforma indargabetuko zela, ez zen indargabetu. Eta orduan deskonfiantza handia dugu, Yolanda Díaz bezalako personek esate digutenean, 3 aste lehenago, orainikan indargabetu behar zutela lan erreforma hori eta beraien hitza betetzen ez dutenean. Orduan ez dakigu, baina aurrekari oikin deskonfiantzarako elementu guztia dauzkagu. Hau, erreforma horren bigarren zati modukoa izan liteke, edo beste aldagai batzu sartzen dira, baina zuek uste duzue gizarte eragileekin, alegia, sindikatu zein patronalarekin ere, Espainiako gobernu tarteko zela egontzen akorde hori hausteko adina, ausardia egongo dela, ez dirudilako gai hauetan guztietan patronala agian oso aldeko izango denik, ez, pausa emateko eta hor kontsentsu bat egon baldin bada, benetan egongo da aukerarik patronala bestelako akorde batzutara ekartzeko orain? Patronala nonbait sartzen baldin bada akordioetan da zerbait irabazteko duelako. Eta hori da lan erreformarekin gertatu dena. Guk hasieratik esan genuen. Lan erreforma indargabetu nahi baldin bada hori ezin da egin patronalarekin.
Eta behin eta berriz, gobernuak, eta kasu honetan ere bai bi sindikatu, UGT eta komisionesek zabaltzen zuten ideia hori zela, akordioa egin behar zela patronalarekin, eta patronala ez zen behar, hortako. Legea aldatzeko, gobernu horrek bazeukan gehiengoa, eta gehiengo hori ez zuen aktibatu nahi. Ez? Baina gu beti esaten dugu, patronala hor baldin badago, ez da akordio onik izango langileentzako. Oso garbi dago. Lan azizketan, Xabier Ortueta egon zen gurean, lehenguan, oso karztan dugu aste artean egon zen gurean, eta berak makina erramintaren elkarte edo makina erramintaren ekoizten elkarteko zuzendari nagusi den neurrian, azpimarratu zuen kalitatezko lana dagoela euren sektorean batetik, baina galdera etzen horretatik etorri baizik eta kualifikazio teknikoen inguruan eta emakumeek hor duten paperaren inguruan utzi zuen Ortueta jaunak galdera entzun, lakuntza jaunan egin dago galdera. Makina herramientak gu ezagutza sektore bat gara, eta ezagutza sektore bat pertsonetan dago oinarrituta, ez? Eta pertsonak zaindu, hezkuntza ematen zaie, eta baita ondo ordaintzen dira, ez? Baina zer egin dezakegu, ez? Datozen generazio berriak, gazteak, eta bereziki emakume gazteak ikasketa tekniko eta zientifikoetara eramateko, eta beraz, behar degun jende hori eukitzeko, sektore industrialentzat eukitzeko, ez? Esango nuke berak ere badakila, erantzuna, ez? Pensatze dute, osusmoa bintzat daukate badakila zertaz ari garen. Baina noa joaten da jendea guztua lanea, eta ze sektoretan egin edu jendeak lanean. Sektore lan baldintzak onak direnean. Eta sektore horietara jotzen du jendeak gero badago hemen bai estereotipoen inguruko eztabaida bat, ez? Eta horrekin apurtu behar da, baina horrekin apurtzen da, hain handi batean, nonbait ere, bidea ematen baldin zaio horri, ez? Eta guk badakigu, enpresa industrial askotan ez dutela emakumerik kontratatzen. Eta itzakia ez da, eske emakume batzuk ez dute sektore hain ongi ordaintzen den sektore horietan lan egin nahi. Guk hori ez dugu sinisten. Badakigu ze pasatzen den, badagoela politika bat, enpresa batzutan, emakumeak ez kontratatzeko, eta hori errealitate bada, eta berak ere badaki. Adegiren txosten batek dio datozen 20 urtean 80.000 lanpostu izango dira sektore industrialean eta langile kualifikatuak beharko direla, erdiak inguru ingenieroak, beste uneko 30 goi mailako lanbide heziketakoak eta kezka bat badagoela. Ez delako langileen nahikorik izango, zer arazo dago kualifikazioarekin, honekin lotu genezaken, aurreko galderarekin lotu genezaken gaia da, ez? Zergatik dauka adegik estu asun hau langileak bilatzeko? Hori adegik erantzun marko luke, adegirentzako galdera bada. Baina guk ikusten duguna hemen da kualifikazioaren inguruan herri hontan apostu bat egin zen. Eta apostu horren parte ELA sindikatua izan zen, LAB ere bai. Eta bere garaian, 80. hamarkadan, eredu propio bat egin genuen, hobetuz izenekoa zuena, Euskal Herrian langileen nonbait ere formakuntza hobetzeko eta etengabeko formakuntza horretan aritzeko. Hori bertan bera geratu zen, Ibarretxe lehendakaria zela, besteak beste, patronalak eta UGT eta komisionesek autu bat egin zutelako beste eredu bat erontz. Eta hori zen Espainiako eredua, ez? Hau da, patronalak, UGT eta komisionesek formakuntza eraman nahi zuten beraiek, eta hor diru iturri bat zegoen, eta diru iturri horren truke, uko egin zioten hemengo eredua garatzeritako pensatzen genuen eredu erainkorra zela. Erainkorra, eta ematen zen ikastetxe profesionaletan, nonbait ere formakuntza hobetzen zela, ez? Eta hor, uko egin zioten, horren behar bada, gaur egungo kezka horiek, ez dira erraz ikusten jakinda ere, patronal berak ere iraganean egin zuela. Adegik esaten du bestalde, langile kualifikatuak behar izateaz gain, konpromiso maila handikoak nahiko lituzkela, eta zuek ez dakit honetatik ze interpretazio egiten duzuen, ze ote den konpromiso maila handia. Ze falta ote zaien gaur egungo langile konpromiso maila handi hori ez izateko? Hori konpromisoa, desde luego, halako lan baldintza kaskarrak ezartzen direnean zailagoa da. Eta hori patronalak ere badaki, nonbait ere aurreko galderarekin ere lotuta dago, ez?
Eta hor da eztabaida bat konpromisoa nola ulertzen duen patronalak, ze mugekin eta ze zaugarrikin, ez? Baina kezkatuta baldin badago konpromisoarekin, uste dut hobena dela lan baldintza duin batzuk eta onak bermatzea eta dudik gabe horrek ahalbidetuko du konpromiso identifikazio bat proiektu horrekin. Ela sindikatuaren harremana Urkullu lehendakariarekin ez da onenean. Ez da aldatu. Ez da aldatu, baina ez da oso lasaia, esango dugu. Lasaia bai, ez gara biltzen, alde horretatik. Beste ikuspuntu batetik, zedarriak txosten hori edo talde horrek egindako txostena irakurrita ere, lehendakaria ez dugu oso gustura ikusi, han irakurritakoarekin. Esango zenuke lehendakariaren jarrera enpresarekiko aldatu egin dela hilabete hauetan eta gertuago ikusi duzuela zuek zentzu horretan edo aukera bentsat ikusten duzuela? Ez. Aurreko astean egon zen Zebekek Bizkaiko patronalak antolatutako ekitaldi baten. Eta askotan aipatzen da asteotan zedarriak lobby enpresarial honek egindako txosten hori. Nik irakurri dut, 74 orri dira, eta nahiko artifiziala iruditu zait, nonbait ere polemika hau, zedarriak batez ere egiten duena da txalotu gobernuak egin duena. Gero, egia da... Kritika ere egiten dio, lehiakotasun falta egozten dio, baina hori galtzen ari dela eta horren errudun norbait egitekoan... Baina esango nuke Iban, esageratutako kritika badela. Irakurtzen baldin bada, bere osotasunean, egiten duena da, txalotu, hemen egon dien politika zer eskatzen dute, gehiago jaistea zergak, enpresei, eta esatute, hemen badago urrengo geltoki bat, Ayusoren Madriloi, ez? Guazen pixkat ere, ematea pausori ez gaude, hain urruti, baina pauso batzuk igual gehiago eman ditzazke. Hori da eskatzen. Horretan ere, lehendakariagian ez dago hain gustora 200 enpresari joan zirelako 10 Ayuso entzutera Gasteizen hitzaldi batera, ez? Bai, hori da, esan nahi dut, nahi horitzen zait oso artifiziala dela. Eta egia da, kasu honetan zuk esatu duzu, Araban izandako ekimen hortan, patronalak presionatzen duela. Baina ez da ez dutelako behar dutena, badukate behar dutena. Badakitelako Euskal Herria dela Europan gaina enpresa gutxien ordaintzen duten lurralde bat. Hori hola da, enpresen gaineko zergak bajuenak hemen dauzkagu, ez Madrilen hemen, Euskal Herrian. Eta orduan saiatzen dira beste patrimonio bezalako zergetan dela, nonbait ere beste pausoa lortzen duten eta presionatzen dute lobby bat dielako. Baina ez da oso urruti gaudela. Eta hori presionatzen dute. Baina esango nuke oso polemika artifiziala iruditzen zait. Orain izpi daukagun gai nagusienetakoa da lan eskaintza publikoen gaia edo eta interinoen lanaren egonkortzea ere bai. Europako auzitegiak agindu duelako, 2024 urterako enplegu publikoaren asko jota 8% izan beharko lukela behin-behinekoa. Eta orain, Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat, 10-tik 4 lanpostu publiko dira behin-behinekoak, ez? Orduan hor, iraultza bat egon behar dela, behi biztakoa behintzat legea ala bete nahi baldin bada. Azkenengo 10 egun hauetan, 11.000 lanpostu publikorako deialdia, egonkortze prozesuetan zein lan eskaintza publikoetan gertatu da, Jaurlaritzan bakarrik, baina etorriko dira udaletxenak, diputazionak, prozesu asko abian izango dira. Baina zuek oraindik diozue, Ela sindikatuak dio oraindik, behin-behinekotasuna 130 geldituko dela, ez? Legeak dio 108, eta zuek diozue 130. Ze kalkuluen arabera esaten duzu zuek behin-behinekotasuna 130 geldituko dela, hainbeste lanpostu baldin badator? Bi errealitate ematen ari dira. Gu negoziatzen ari gara, eta udaletxetan eta aldundietan ematen ari negoziazioetan, eta iragarriko diren deialdi horietan, nahiko pozi gaude. Udaletxe eta aldundiek? Udaletxe eta aldundiek, bai. Negoziazio bat egon delago, eta nonbait ere kopuru horretara hurbiltzen ari garelako. Non ez gaude hor, Eusko Jaurlaritzapean dauden ardura batzutan, Osakidetzan, hezkuntzan, administrazio autonoma deitzen duguna hortan ze esate dute, gaur egun, behin-behinekotasunean dauden 4 langile horietatik 3 hala jarrituko dutela. Datu ofiziala dira, beraiek esate dute, ez? Eusko Jaurlaritzak. Baina dagoeneko langile publikoak direlako, ala externalizatutako beste enpresa batzuetan? Ez, zuzenean, nahi dielako Osakidetzan, hezkuntzan. Hezkuntzan ematen den egoera ere oso larria da. Erdia baino gehiago, ia erdia, 8 urte baino gehiago daramazkite, behin-behinekotasunen.
eta egiten den proposamena oso eskasa da. Eta hori hemen esatizut, lantzen ari gara, guri gustatuko litzaigulako hemen greba baten bitartez erantzutea. Eskatzen duelako eta planteatzen duten lan deialdi hori oso eskasa delako, eta mobilizazioa eta irmotasunez erantzun bat behar duelako. Baina oso igarria da udaletxetan posiblea dena eta Eusko Jaurlaritzapean posiblea aztena. Eta hori ematen nahi da. Ekainaren batean egingo dira zerrenda hauek. Bi aste baino gutxego falta dira. Bi aste baino gutxego falta dira. Ekainaren batean birako dagoeneko greba deialdi bat mahai gainean izan genezake? Zaki ikusiko du, hitzain behar dugu, baina elaren posizioa, esatzen dut, eta Osakidetzan greban dauden arazo hori eta beste batzuk, lehen arretan bezalako sektoretan, baina hezkuntzan oso garbia da, planteatzen dena oso eskasa dela. Zenbat lanpostu gehiago falta dira orduan, egonkor egiteko? Bueno, pentsa, Euskal Autonomian, Euskal Autonomia Erkidegon 45.000 langile dira, behin-behinekotasunen daudena, Nafarroan 21.000 okerrezpa naiz, eta planteatzen dena da, hori, batetik lau, eta legeak diona da, 8% jetxi berko litzateke, zuk esan duzu, planteatzen ari denarekin, 30% geratuko gara, ez? Eta uste dut alde handia dela. Legea ez da beteko beraz? Ez, gaur egun planteatzen denarekin ez. Ez, hori da salatzen duguna. Diote, Eusko Jaurlaritzak, nonbait ere, kondenatu nahi duela langile horiek behin-behinekotasunean jarraitzeko. Beste gai bat ere bada, maiatzaren bateko aldarrikapenetan atera zena, errentaitunarena, elak ez du errentaitun batekin bat egin nahi, alegia KPI-aren araberako soldata igoerak eskatzen dituelako. Punturen batean negoziagarria da hau, alegia KPI-a beste ez igotzea soldatak, ze akordiorik ez baldin badago ere, bagian soldaten izoztera eraman gaitzake, akordio ezak ere bere ondorioak izan litzake, ezer ez igotzea, ez da? Orduan, ze puntutaraino da negoziagarria? Akordioak non lortzen ditugu? ELA sindikatuak adibidez, 300 akordio baino gehiago sinatzen ditu urteo, enpresetan, sektoretan, ez? Hor lortzen ditugu akordioak. Guri ze esate dut, ez zaitezte joan lantokietara, ez negoziatu, utzi alde bateak grebak, guazen esertzea hemen gobernua, patronala eta sindikatuak, eta guazen hemen agostea, kongelazioa, izozketa bat mai hortan. Zertarako planteatzen dira errenta mai horiek? Soldatak ez igotzeko? Eta guk esate guztia egiteko sindikatu batek halako mai baten. Gu soldatek igotzeko gaude. Badakigu zaila dela, eta hori da, soldatak igotzen alde agertzen dira, ez? Azkunde ekonomikoaren arabera, berak esan zuen CBK ere bai. Baina KPI-ren inguruan hain naiz. Ez hainbeste. KPI-ren erreferentzia, guretzako ezinbesteko erreferentzia da. Bestela lortzen nahi hemen da gizartea pobretzea. Ez? Eta azpiazu bezalako sailburu batek halako mezuak zabaltzen ditu, ez? Dena igo daiteke, ez? Argindarra bikoiztu daiteke edo lau aldiz handitu daiteke, haragia dena, ez? Erregaiak dena, baina soldatak ez. Eta non sartzen da hori? Azpiazuk azpiko inflazioen araberako igoera bat 3 ingurukoa proposatu. Bai, azpiko, nork entzun du aurretik azpiko inflazioari buruz hitz egitea? Lehen ozen hitz egiten hori, ez? Nonbait ere txisteratik ateratzen den beste referentzia da, eta zu jendeari esan behar diozu. Lehen KPI-aren eta azpiko inflazioen arteko aldearetzelak, baina handia, orain energiak eta alimentu fresko eta asko. Nonbait ere interes badagoelako KPI-ren referentzia hori ez hartzeko. Baina hau da, aurreko urteetan arte, guk negoziazio kolektiboan hitzarmen guztietan betianik hartu dugun erreferentzia da. Non bukatzen da KPI urte bukaeran, hori da hartzen duguna negoziatzeko. Eta hori da, adibidez, Gipuzkoako metalean, hango langile kobratzen dutena, orain. Baina aurreko urtetik lotua zegoelako ere, bai? Bai. Ez testu honetan lotu. Bai, eta lotzen ari gara, hainbat enpresetan eta hainbat sektoretan, eta lortu dugu bai, Gipuzkoako garbikuntza, kaleko garbikuntzan, hemengo Bizkaiko ere merkataritza sektore batean, eta lortzen ari gara hainbat enpresetan, eta lortuko dugu ere negoziazioak daudelako, grebetan asko daude, grebak daude bain, residentzietan, 4 herrialdetan, merkataritza Bilbon, merkatu Bizkaian, Gipuzkoan ere bai garbikuntzak, sektore askotan gaude ez, eta guk esaten dugu KPI-ren erreferentzia gaina ez da nahikoa sektore batzutan.
soldata arrakala eta sektore feminizatutan ez da nahikoa. Soldata arrakala 120 denen. Halako gauzeta ez daiten ara. Sinatu genuen hori dela autoeskolako, Bizkaiko autoeskolen hitzarmena. 132 igo zen. 2010 zuten izoztuako konbenioa. Gu geneko garbitzaileak. 130 ere bai. Hoi edia, sektore batzutan behar dien igoerak soldata arrakalarekin bukatzeko. Soldata arrakalekin bukatzeko ez da bakarrik martxoaren 8an, hemengo instituzioak izate duten bezala, kasi desio bat bezala planteatzea. Soldata arrakalak guk dakigunaren gatik, exigetzen duena da borroka bat, bestela ez dugulako lortzen. Bukatzeko Lakuntza jauna, 12 minutu ere etorri zaizkiguta, bihar gurean Aitor Esteban izango da, Eusko Alderdi Jeltzalearen bozeramailea Espainiako Gorteetan Kongresuan, eta harentzako galdera bat eskatuko dizut. Bai, galdetuko nioke Aitorri iragartzen den Espainian eta Europarekin lotuta dago, Europako funtsekin lotuta dagolako bai, da pentsioen inguruan egon daitezken murrizketa batzuk. Batez ere kalkulatu adina egiterakoan. Jakin nahi nuke, ia oposizio irmoa izan behar duen Euskal EAJak alako proposamen bati. Bala egingo dugu galdera bihar Aitor Estebani. Mitxel Lakuntza, la sindikatuaren idazkari nagusia, estimatu Euskal Telebistara etorri zena. Eskerrik asko arte. 13 minutu jaun Andreok. Dublinera begira jarriko orain. Handik kontuak baitargatza, Ane Roteta, berri